Kaixo eta ongi etorri aste berri batera, gaur iraiak 11, astelena, gure ohiko kolaboratzaileetako bat izanen dugu hemen, Francisco Javier Mangado historiazalea. Duela 2 aste hemen egon zen Nabarreria hiriko burgoa den istorioa kontatzen, eta gaur San Fermin eta San Nikolas burgoen inguruan hitz eginen digu, gainera pasaden astean, Batasunaren privilegiaren 600. urte hurrena izan zerako eta hainbat ekitaldi eta ekintza egin ziren Iruñeko Aldezarreko hirian zehar. Beraz, horren inguruan bitxikeriak eta beste pasadizo batzuk kontako dizkigu, baina aldez aurretik beti bezala goazen betiko dukiarekin. Lo he dicho fatal, da igual. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1853an telegrafo elektrikoa erabili zuten lehen aldiz. Urte batzuk geroago, 1963an, Txilen Victor Jara abeslaria Por la vida contra el fascismo erakusketara zijoan Salvador Allende presidente sozialista berriarekin, baina erakusketa ezin izan zen egin estatu kolpea gertatu baitzen. Allende azken diskurtsoa ematen ari zen bitartean, Jara unibertsitatean ibili zen protesta kantak abestuz. Armadak Jara eta beste pertsona asko atxilotu zituen. Egun berean, baina 1987an, Van Goghen eguzkiloreak kuadroa enkantean jarri zen eta prezioak garai hartako errekorra lortu zuen. Eta bukatzeko, 2001an, Ameriketako Estatu Batuen New Yorkeko World Trade Center eta Washingtongo Pentagonoa eraikinek hegazkin bidezko atentatuak jasan zituzten inoiz inork Ameriketako Estatu Batuetako lurraldean jo duen erasorik larriena sorraraziz. 2 hegazkinek New Yorkeko dorre bikiak jo zituzten eta 3.000 hildako eragin. 4 hegazkin komertzial izan ziren, 2 World Trade Centerren aurka, beste bat Washingtonen, Pentagonoaren aurka, eta azkena Somerseten, Pensilvanian. Ia 3.000 pertsona hil ziren eta Al-Qaeda, Osama Bin Ladenen agintuetara, taldeari egotzi zitzaion ardura. New Yorkeko atentatuek anabasa eta jaitsiera handiak eragin zituzten mundu guztizko burtsetan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroa da biztanleko osasun arreta espezializatuan gehien gastatzen duena. Foru erkidegoak 1.461 euro bideratzen ditu ospitaletara eta kanpoko kontsultetara. Estatuko batez bestekoa baino 19% gehiago. Langile tasa handiena du. Eskuinean batetik txingor handi batek kalteak eragin ditu Fiteron, Koreian eta Zintroenigon. Bestetik erreskate agonikoak 2.100 hildakorekin harrapatu du Marokoko lurrikara. Argazki nagusian Imanol Erbitik Labueltako nafar txirrindulari bakarrak Ziutadelako irteeran izan zen jende kopuru handia goraipatzen du. Izenburuan dardarka itzulerarekin. Milaka zalek gozatu zuten Iruña eta Lekunberri arteko etaparekin. Eskuinean, Jesus Areso osasunako atzelariak dio Taxoaren Espainiako 3 harrobi onenak daudela. Jarraian, Roberto Torres osasunako kapitanoiak taldez aldatu du Iranen. Futbolarekin jarraituz, Rubialesek dimisioa eman du RFFko presidente gisa, 5 urteko polemiken ondoren. Beko argazkian, txikienek antolatutako ekintzez gozatu zuten. Tituluan, festa solidario handia minbizia duen, 50 haur familientzat. Berriozarrek Adanoko 1.500 afiliatu eta 150 voluntarioak bildu zituen. Diario de Navarrako argazki nagusian, txirrindulariak Ziudadelatik ateratzen dira sorospen atearen bidez, Lekunberrin amaitu zen etapa baten lehen pedalkatetan. Titularrean, bueltaren agur ikusgarria. Rui Costa Portugaldarrak irabazi du Iruña Lekunberriko etapa, eta karrera jendez lepo egonda ibilbide osoan. Beheko titularrean, Herriberako txingorrak hainbat laboreri eragiten die. Beldurra Fiteron, Koreian eta Zintroenigon, mahats, almendro eta kardu gorriaren inpaktuaren ondorioz. Bukatzeko eskuinean Marokon suntsitutako herriak laguntza jasotzen hasi da. Hotela gainera erori zitzaigula ematen zuen, diote San Adriango Ana Gutierrez eta Ricky Lopezek. Garan, argazki nagusian, Arraun Lagunak eta Urdaibai garaile kontxan. Donostiarrek eta Bermeotarrek euren 2. eta 7. kontxako bandera eskuratu zuten atzo, estropada ospetsu honetan euren boterea ezari ondoren. Berriro ere, festa giroa ikusgarria izan zen portuan eta ingurunetan.
Beheko titularrean, Madrilgo erronkaren aurrean alderdiek eta gizarteak duten sintonia neurtzen du diadak. Uda baino lehen aurre ikusi gabeko agertoki batek markatu du Kataluniako festa nazionala eta ERC, Junts eta CUP ere hurbildu ditu, ANC-ren eszeptizismoaren aurrean. Alboan, erronkei aurre egiteko sortuk ziaboga indartsua aldarrikatu du. Ezkerrean, Iñaki Gainaren erreportajea, Pinotetxen diktadurak bere arrastoa utzi zuen Euskal Herrian. Bukatzeko, eskuinean, Marokon bizirik dauden pertsonak aurkitzeko erlojuaren aurkako lasterketa. Bukatzeko Euskal Herri Erratiko berri nagusian, San Fermin txikirako komunak alde zaharrean jartzeari uko egin dio Iruñeko udalak. Udalaren erabakiaren aurrean, elkarretaratza egingo dute ostegunean, hilak 14 arratsaldeko 7etan udaletxe plazan. Beste berrian, 2 pertsonaren gorpuzkiak obitik atera dituzte herripan. Memoria eta bizikidetza zuzendaritza nagusiaren exhumazio planaren baitan egin ditu lan hauek Arantzadi Zientzia Elkarteak. Bukatzeko urriaren 28an ospatuko dute 3. Ez dago hilda jaialdia Berriozarren. Edizio honek estena autogestionaturentzako lokal bat eraikitzeko helburuari heldu dio. Ibilbedi, Perlata, Kaleko Urdangak, Streetwise, Los Topilotes Txirriaus eta Eskabidean izanen dira besteak beste. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Gaur ezegonkortasuna areagotu egingo da. Egunean zehar, zaparrada trumoitsuak bota ditzake han eta hemen, batez ere egunaren bigarren partean. Orduan, zenbait lekutan zaparradak handiak izan daitezke eta baliteke kazkabarra ere botatzea, haize bolada gogorrekin. Goizean haizea ahul eta aldakor ibiliko da, hego ukituarekin eta arratsaldean iparraldetik joko du, batez ere Kantauri isurialdean. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, baina hala ere 25 eta 30 gradu artekoak izango dira. Beraz, giro sargoriarekin jarraituko dugu. Asteartean ere zaparradak eta ekaitzak nabarmenduko dira. Zaparrada mardulenak egunaren bigarren partean botako ditu, eta edozein eskualdetan bota ditzake. Hodeitzari eta iparraldeko haizeari esker, temperaturak behera egiten jarraituko du. Kaixo eta ongi etorri gaurko egunera, oraingoan Javier Mangado historiazalea daukagu gurekin. Arratsaldeon, Javier. Arratsaldeon. Duela 2 aste egon ginen hitz egiten Burgoen eraketan eta Batasunaren pribilegioaren eraketa, pasaden ostiralean, irailaren 8an, izan zelako berez Batasun pribilegioaren 600. urteurrena eta aste horretan zehar hainbat ekitaldi eta ekintza egon dira Iruñean. Eta pixkat utzi genuen Nabarreriako hiriko burgo horretan eta falta zaizkigu San Nikolas eta San Zernin. Eta bi burgo horiek gaur eginen dugu bisita gidatu hori jarraitu, ez pixkat? Bitxikeriak kontatuz da holan. Baina zer egin zen pixkat kontatzearen ostiral honetan, Batasunaren pribilegioan? Bueno, ez duk esan duzun bezala, ezen hilaren 8an bakarri, eta aste osoan barna, eta batez ere aste buruan, gainera kontziditu zen Buelta Espainiako irten bidearekin, eta orduan, izan zen nahiko nahasia, Eta guk, gure taldea, eskilak jo behar izan zituen hori ospatzeko, Baina, bitxia da, eta igual norbaitek, edo batek baino gehiago galdetuko dio bere buruari, zergatik erregeak etorri zirenean, eta erregeak etorri ziren, bizitan, Eta zergatik erregeak etorri zirenean, katedralera etorri zirela, ez ziren eskila jo, eta inguruan bai. Eta nahiko bitxia da kontua, ze Elizak ospatzen duena, egun horretan ez da Batasunaren pribilegioa, ze hori da afera zibila. Baizik eta Ama Birjinaren jaiotza. Eta orduan, eskila jo genituen egun horretan bertan, goizeko 9etan meza dagoelako, meza zegoelako, hain zuzen, ospatzeko Ama Birjinaren jaiotza. Eta gero arratsaldean urtero udalak
egiten du bizitaldi bat katedralera, rekien bat errezatzeko, otoiz egiteko, rekien solemne bat, erregearen alde, Carlos Hirugarrenaren alde. Eta orduan ere bai jotzen ditugu eskilak. Baina Espainiako erregeak etorri ziren goizerdian, 11:00. Eta hori zen bizitaldi pribatu eta zibila. Beraz, ezin ziren eskila jo. Orduan, bitxia da, baina hola gertatu zen. Eta zer egin zenuen zuk egun horretan? Goizean eta arratsaldean eskila jo, batez ere ez. Eta gero, ez ohikoa izan dena izan zen, igandean ere bai, jo genituela, bertan errepresentazio bat, antzerki modukoa egin zelako, koroapenaren errepresentazio bat, ez? Eta orduan eskilak ere jo genituen. Eta giro ona zegoen, ez? Eta jendez beterik, kaleak eta bar? Bai, jendetsua izan zen, eta gauza asko egin ziren, koroapenaren antzerkia, representazioa egin zen, eta eskilak jo genituen. Eta baina beste hainbat gauza pilo bat izan ziren bai. Egon zen ere, ez banago oker, 120 postu merkatu bat, ez? Egon zen oso polita eta holan. Bai. Eta gero, katedralaren atzekaldean, Barbazana ibilaldi horretan, egon zen, montatu zuten hainbat, ez dakit, kanpamendu oso bat, egiteko errepresentazioa borroka bat adibidez, erdiaroko borroka bat, eta antzestu zuten ere bai, izan zen oso polita. Beraz, bueltatzearren duela 2 asten utzi genuen lekura, kokatzearren non utzi genuen, ze lekutan? Bai, utzi genuen, Nafarroko ospitalean, garai hartan ospitala zena, hain zuzen Errotxapeako portalaren gainean. Han dago gaur egun Nafarroko museoa dena, eta han komentatu genuen atean bertan, goian, badagoela buruezur bat, egoekin, errepresentatzeko, nolabait irudikatzeko, hango hildakoen arimak zerura joango zirela eta hola, eta komentatu genuen pixkat, gaixoa handi sartzean zer pentsatuko tezuen, hemendik ez naiz aterako. Eta hor geratu ginen. Beraz, atera ginen Navarreria hiritik, eta mugan geunden San Zernin burgoaren mugan bertan, ez? Orduan, hasiko ginateke berriz, maldan bera, Santo Domingo aldapatik hartzeko, gero maldan gora berriz, zuzen, enzierroa ibiltzen den tokitik, ez? Eta handi goiti helduko ginateke udaletxeko plazara. Baina udaletxeko plazara heldu baino lehen, eskuinaldean badaude eskailera batzuk igotzeko San Zernin elizaraino, ez? Bueno, justo horretan, eskailera horietatik goiti, justo horretan zegoen portalea, Burgoko portalea, portale nagusia. Maldan bera zegoen, logikoki. Eta orduan inguru horri deitzen zaio, jarri zioten izena, portalapea. Portalaren azpiko zonaldea, ez? Portal horretatik sartuko bagina, imaginatu, portala, harresien artean, zuzenean ikusiko genuke, gaur egun ikusten den bezala, San Zernin dorrea, San Zernin dorreak, bi dorreak, eta eliza eta dena, ez? Hortik, biratzen baldin badugu, sartu gara burgoan. Biratzen baldin bagara pixka bat eskuinaldera, aurkituko genuke kale nagusia. Kale nagusia, San Zernin burgoko kale nagusia. 3 burgoek bazuten barkoitzak bere kale nagusia, ez? Eta orain mantentzen da kale nagusia, Iruñeko kale nagusia bezala. Han zer aurkituko dugu? Aurkituko dugu kondestable jauregia, adibidez, aipatzeko, askoz ere modernoagoa da ez. Han egin zuen egoitza, Leringo kondeak.
konkista garaian, bakigu zera Agramondarren eta Beamondarren arteko zera gatazkak, bera Agramondarratzen, baina egin zuen aldaketa eta Beamondarren alde egin zuen, eta orduan zera nolabait traidore bezala hartzen da, ez? Ze berak zera bideratu zuen konkista, Nafarroako konkista azkenean, ez? Bueno, pues hori zen bere egoitza, gaur egun da Zibibox baten zera egoitza, bizi handia dauka auzoan gaur egun. Eta, nahiz eta desbideratu pixka bat, komentatuko dugu, barrenean, Kale Nagusiaren barrenean, aurkituko genuela muturrean, San Lorenzoko eliza, San Fermin kapera dagoen eliza ere bai. Eta orduan, zera Santzerningo burgoa oso nagusia zen, eta horregatik da burgo bakarra bi parrokia dituena, San Lorenzo eta San Zernin, San Saturnino. San Lorenzoraino joango bagina, luzea bada ere, gaur egun ikusten dugun San Lorenzoko elizako zera aitzinaldea modernoa da. Eta olako eraikuntza modernoa, han zegoen dorre handi bat, ez bakarrik Nafarroaren konkistaren ondorengo harresiarena, baizik eta lehenengo burgoaren harresia, Santzernin burgoaren harresia. Eta han zegoen dorre handi bat, San Lorenzoko dorrea, han zegoen beste portale bat, defendatzeko, portalea hain zuzen defendatzeko. Eta Victor Hugo, bere garaian, ikusi zuenean, aipatu zuen herriaren izen herrikoia eta La Mirabile zela, La Mirabile, zoragarria esateko, ez? Osa, sekulako dorrea zen, garai batean, momentu batean, aurre egiteko, erasoen aurre egiteko, erasoi aurre egiteko eta lehendabizikoa zen, ez? Eta momentun batean, garai batean gertatu zen, O'Donnell generala zena bazegoen Ziudadelan. Eta konbentzioko gerran, bera ageri zen alde, hemen Espainia osoan betzen kontra, ez? Baina ageri zen alde, frantsesen alde beraz, eta konbentzioko gerra gertatu zen, ez? Orduan, kainoiak atera zituen, Ziudadelatik, eta Larraina inguruan jarri aparatu zituen, eta handik Iruña bombardatu. Orduan, bombardaketa hori, garai hartako proiektilak ez ziren leherkariak, baizik eta bolak. Eta orduan, inpaktua bakarrik egiten zuten. Orduan, halako bolak, halako proiektil askok jotzuten La Mirabile dorrean, eta geratu zen oso kaltetuta. Eta hain zuzen batzuk joaten ibiltzen ziren, ez era Kale Nagusian barna, zuzenean paraleloa dagoelako ez. Orduan, oraindik ikusten da aztarna bat, Teresiana zegoen jauregian, balkoi batean ikusten da barandan, olako koska bat, halako bola batek eginda. Baina dorrea noiz suntsituz duten erabat? Dorrea geratu zen kilikolo, oso kilikolo. Eta orduan, desprendimenduak, erorketak gertatzen ziren, nahiko arriskutsua zen, eta orduan, 20. mendearen hasieran, erabaki zuten eraistea eta beste berri bat egitea, askoz ere txikiagoa eta askoz ere, ez hain polita, ez hain ikusgarria, ez? Eta da gaur eguneko dagoena. Gaur eguneko aitzinaldean, bere momentuan bazegoen olako kupula bat, puntaduna, jonjorra, luze-luzea, baina beste batean tximista batek kaltetu zuen eta azkenean bota zuten. Eta horregatik dago laua, dorre bat antzekoa, baina jonjorri gabe. Bueno, bueltatuko gara Santzernin aldera. Eta Santzernin inguruan ikusi daiteke, el Pocico de Santzernin esaten dena, ez? Putzu bat, gogoratu behar dugu, Iruña, pixka bat,
oinarria hartzeko, meseta bat dagoela, meseta baten gainean dagoela, ez? Alde guztietatik badaudela, gero ja, zera aldapak, malkorrak eta aldapak eta ala. Eta orduan, zera handik, lurgainetik, 10-15, 20 metrotara gehienaz, badagoela zera tuparria. Tuparria da impermeablea, ura ez da pasatzen, ez da iragaizten, ez? Eta orduan geratzen da, maila freatiko bat esaten dena, geratzen dela ura, ez? Eta horregatik, egiten baldin baduzu zulo bat, aurkituko duzu ura, segurenik edozein tokitan. Eta hori egiten zuten Erdiaroan eta Erramatarren garaian eta Baskoien garaian ere bai, zuloak egin eta putzuak egiten zituzten. Eta orduan, gaur eguneko aldezarreko iaia etxe guztietan, kortetan eta ekuilutan eta hola, eta patioetan, bazegoen putzu bat. Izan ziren 300 baino gehiago putzu, Iruña osoan, eta esaten zen, badago esaera bat, esaten duena, edan daitekela bere garaian, ura, urteko egun bakoitzean putzu desberdin batean. Eta putzu horiek gehienak ja desegin ziren, gero ja modernizazioaren aldera eta hola, baina batzuk geratu ziren, eta hori da bat, el Pocico de San Fermin esaten dena. Hor, tradizioz, esaten da, San Fermin bataiatu zutela, bertan. Eta agertzen da, iskribu bat, eta agertzen da hori ez. Baina aurreko garaian, Erromatarren garaian, han zegoen templo bat, elizantzeko bat, Diana jainkotzaren omenez eskainia, ez? Eta horren oroimenez edo badago gero portala zegoen tokian, eskaileretan, etxe batean badago irudia handi bat, eta da Diana jainkotzaren irudia. Eta nori izan zen Diana, laburki esan da? Nola? Nori izan zen Diana hori? Diana cazadora, ehiztaria zen, jainkotza ehiztaria. Eta horregatik agertzen da arku batekin, uztai batekin, eta askonak eta dena agertzen da. Eta han ematen zitzaion, hori, otoitzak eta han egiten ziren. Eta portala dagoen tokian, ingurua deitzen da portalapea, delako malda beiti bat, ez? Hortik bertatik badago belena bat, karrika estu eta txiki bat, belena de portalapea esaten zaiona, eta bizitatzeko da nahiko kuriosoa, ze egina dago justo harresiaren parean. Orduan, harresi zaharra, bera ikus daiteke, bertan, hortik bera, badago lurperatuta, gatazkak eta gerrak eta historiaren ondoren lurra joan zen pixka bat igotzen, ez? Eta han, paratu dituzte bola batzuk, katapulten proiektilak direnak. Eta oso ikusgarria dira kalibre desberdinetakoak, eta ikusten da oso ongi. Eta belenatik barrenera ikusten da harresia, baina ikusten da ere bai dorre bat. Dorre bat, oraindik mantentzen da dorre hori, eta egin dezakegu pixka bat irudia nolakoa zen harresia, oso harresi potente, dorre sendo bat, orain bere gainean, goiko aldean, badaude bizilekuak, jendea bizi daan, eta azpian badago elkarte bat, nahiko ezaguna, Napardi elkartea, bertan dago. Ordan, belenatik aterako bagina, berri Santzernin elizaraino, eliza ikusten baldin badugu, oso eliz sendoa, ematen du gaztelua, oso gotortua dago, ez? Zergatik, burgoen arteko liskarrak nahiko maiz gertatzen zirelako, ez? Auzokideak ziren guziak, baina ez ongi eraman haien artean, ez? Zergatik, gertatzen zelako, orain, estatu batzuetan gertatzen den bezala, herri bakarra, herrialde bakarra, ez? Baina estatuak nahiko independienteak, nahiko autonomoak, ez? Orduan, gaiztakeri bat suertatzen baldin bazen batean,
gaiztoak alde egiten zuen beste ondoko estatura, egiten dute gainera, eta orduan salbu dago, ez? Eta hemen gertatzen zen gauza bera. Osa, olako hilketa edo lapurketa gertatzen baldin bazen San Nikolas Burgoan, Burgoan, pues San Zerrin aldera, edo Navarreria aldera, eta gero, pues bueno, pues saltzak, ez? Eta gainera, gizarte klaseak ziren oso diferenteak. Burgoa, San Zernin Burgoa zen nagusiago besteak baino, gogoratu Navarreriako biztanleak zirela morroiak, apezpikuaren morroiak guztiak. Eta beste hauek ziren, San Zernin eta gero San Nikolas Burgokoak ere bai, baziren artisauak eta jendeia independientea, orduan, eta gainera erregeak babestuak, orduan, nagusiago nolabait ziren, eta orduan, historialariak aipatzen dute beti hori, ez? Batez ere zirela klasen arteko desberdintasun horiek, gaztazkeen oinarria, ez? Eta, hori, egin zuten, olako eliz sendo bat, babesa hartu ahal izateko. Gero, hor bitxikeri badago, badaude dorreak, baditu dorreak, eliz horrek, alde bat da eliza, jatorrizko eliza, baina beste alde batean dago Virgen del Camino, Ama Virginaren kapera. Hori zen klaustroa, elizaren klaustroa. Baina momentun batean egin zuten beste eliz txiki bat, eta hor Virgen del Camino da oso famatua, oso herrikoia, ere bai, debozioa da nahiko herrikoia. Eta gero dorretan batean jartzen da olako haize horratza bat, beleta bat, eta oilar bat dagoan irudia, eta El Gallico de San Zernin, oso famatua, oso herrikoia da ere bai, ez? Eta han zegoen ere bai, dorre horretan begiratzen baldin badugu ongi, ikusten dugu, botatzen dugu faltan gauza bat, eta erlojua, ez dago erlojurik. Baina ezkila jotzen dute, ematen zuten orduak, ematen zituzten betidanik. Eta orduan, ondoko dorre txiki batean, bazegoen eguzki erloju bat. Oraindik badago aztarna txiki bat. Euskarria oraindik mantentzen da. Eta orduan, horren arabera ezkila jotzen zuten. Erloju horrek markatzen zuen ordua, eta ezkila jotzen zuten. Eta badago pasadizo bat, anekdota bitxia, urteetan barna, batez ere 18. Mendean eta, jendeak ez zuen ez mobilik, erlojurik, batzu bai, beste batzu gehienak ez, langileek normalean ez. Orduan, ez era txandaka, egiten baldin bazen lana, orduan, langile bat lanera joateko baldin bazuen demagun, ez? Goizeko 8 ordu muga. Orduan, goizeko 8 jotzen zuen, bai San Zerninen, baina bai San Lorentzon, eta ez zeuden ados. Orduan, aprobetxatzen zuten nolabait, trampa egiteko, eta orduan sartzen ziren, beranduago jotzen zuen dorrearen arabera, eta ateratzen ziren goizago. Segundutxo batzuk trampa egiteko, ez? Ni atera naiz ongi, atera naiz San Lorenzotik, San Lorenzoren arabera. Eta horren inguruan, aliz nagusi bat, Burgoaren erdigunea zen, eta handik, ateratzen baldin bagara udaletxe plazara aldera, aurkituko dugu bertan kale berria. Arresia zeharkatzen zuen pixka bat orain San Saturnino kalea dagoena. Orain urbanizazioa dago pixka bat zeharkatuta. Eta San Zernin Burgoaren
mutur batean, mutur horretan, kale berria dagoen mutur horretan, bazkoen beste dorre bat, beste dorre handi bat, galea dorrea deitzen dena. Hori desagertu zen, hori ja eraitsi zuten erabat. Baina aztarnak oraindikan agertzen dira hango hotelaren azpian, agertzen dira. Dorre hori oso importantea zen ere bai, galea dorrea, eta erabiltzen zen ejekuzioak egiteko. Gaiztoak, nola egiteko, hiltzeko. dorre gaiztoa. Bai, eta ez zuten gastatzen horretan, ejekuzio horietan ez zuten gastatzen ez da askona bat ere. Igotzen zituzten gora eta bota, zuzenean. Eta ez baziren hiltzen berriro. Eta ez baziren hiltzen berriz gora eta berriz bota. Osa, nahiko, gogorra. Eta orduan, arresi hori, galea dorrearen tokian, biratzen zuen hegoaldera. Hegoalde mendebaldera. Eta jarraitzen zuen kale berrian parean. Orduan, guk igoko bagina, kale berritik San Francisco plaza aldera, orduan, eskuinaldean aurkituko genuke San Zerninburgoko harresia, eta bertako etxeetan ikusten dira oraindik harriak aprobetxatu zituzten, eta hola. Eta eskerraldean, beste burgoaren, San Nikolas burgoaren poblazioa harresia. Eta han ere ikusten dira, lehendabiziko etxeetan, aprobetxatu zituzten, eta hola. Eta orduan kale berria zen Lubanarroa, fosoa, bien arteko fosoa. Jakina, harremanak ez baziren oso onak haien artean, han ez dago portaletik, ez dago komunikaziorik. Hori zen, defentsarako besterikan gabe. Baina baita ere, Lubanarroa baldin bazen, zaborra botatzeko tokia. Bai burgo batetik, bai bestetik, zaborra botatzen ziren, ordan zabortegi bihurtzen zen, ez? Eta kale berria heltzen zen, orain, momentu honetan, heltzen zen tokiraino. Gero ja, batasuna eginda, batasunaren privilegioan agertzen da idatzita, ez burgoen arteko harresiak botatzeko. Ez, baizik eta usteko. Ordan, bakarrik kanpoko harresiak ziren nagusiak, eta gero burgoen arteko, ez zuten inongo garrantzirik, eta orduan usteko, baina ez botatzeko. Orduan jarraitu zuten, urte batzuetan, han jarraitu zuten harresiek, ez? Harresien aztarnak ikusi daitezke ere bai, San Francisco plazako aparkalekuaren, lurrazpiko aparkalekuan, sarreran ikusi daiteke ja nahiko ongi, badaude aztarna batzuk, San Zerninburgoko harresiarenak. Eta bai ikusten dira. Gero, San Francisco plaza ez zen existitzen. Garai hartan ez zegoen plazarik. Han zegoen Iruñeko kartzela. Etxe haundi bat. Eta orduan, bakarrik geratzen zen gaur egun eskolak eta kartzelaren artean dagoen tarte hori. Tarte hori zen Eslaba kalea eta San Miguel karrikaren zabalera berdina. Beraz, nahiko kale estua zen. Jatorrizko zabalera zen San Miguel kalearena. San Miguel kalea, ez dakit zer izango diren, 6 metro gutxi gora bera, gutxiago igual. Gero, Eslaba kalea zabaldu zuten, eta nahiko bitxia da, jartzen baldin bagara San Francisco plazan, San Cristobal Eskaba aldera begira, Eslaba karrika hartzen baldin badugu paraleloan begira, barrenean badago iturri bat, deskalzoz karrikan, badago iturri bat. Iturri horrek ixten zuen Belena. Belena jarraitzen zuen, kalea, jarraitzen zuen harresiraino, gaur eguneko harresiraino. Baina jarri zuten hor, pixka bat, ixteko eta. Eta, iturri hori zegoen kalearen erdian. Baina guk ikusten baldin badugu, begiratzen baldin badugu, ikusten dugu desplazatuta, eskuinaldera pixkat desplazatuta. Zergatik,
Belena, ze hori zen Belena, Belena zabaltzean, zabaldu zuten gehiago ezkerraldera, eskuinaldera baino. Ordan, desoreka hori mantentzen da gaur egunez. Eta zergatik Belenak eta kaleak eta hori, pixka bat komentatzeko ere bai, San Zernimburgoko hirigintza, urbanizazioa, da kale nagusia, imaginatzen baldin badugu, kale nagusia, Jarauta kalea, San Francisco kalea, Antzoleaga, hori guztiak dira, norabidea da iparraldetik mendebaldera. Barkatu, ekialdetik hegoaldera. Eta orduan, oso luzeak zirenez eta haien artean komunikaziorik ez zegoenez, orduan egin ziren olako karrikastuak eta belenak esaten zaie, ez? Eta horiek dira, iparraldetik mendebaldera norabidea, ez? Eta hau zen nagusiena. Gero Eslaba kalea izendatu zutena, gero San Miguel kalea ere bai, eta plazan ere bai bazegoen Belena hori, ez? Gero, urteak pasata, kartzel berria egin zuten, San Roque inguruan, Donibane inguruan, gaur egun arte ezagutu duguna, orain bota dute ere bai, hori ere bai. Eta orduan, kartzel zahar hori bota zuten, desegin zuten. Eta sortu zuten plaza? Eta sortu zuten plaza, hori da. Komentatzeko ere bai, kartzel hori zen arrunta. Gaizkile arruntak sartzeko, ez? Ze nobleak baldin baziren, orduan bere kartzela zen Ziudadela. Bazegoen diferentzia hori. Bueno, hori bota zuten. Aipatzeko ere bai, ondoko Kontseiluko plaza, plaza txiki bat, horren parean, pentsa ezagun, plaza hori itxita zegoela. Ez da, gaur egun komunikatuta daude bi plazak, ez? Baina momentu hartan itxita zegoen. Eta orduan, bazegoela tunel bat, gaur eguneko etxen parean, tunel bat komunikatzeko kale berria eta Antzoleaga kalea. Gero hori itxi zen ere bai. Orduan, hortik jarritzen baldin badugu San Miguel karrikatik, sartu gara San Nikolas burgoan. Beste burgo bat, 3. burgo hori. Eta zergatik 3. burgo, aurreko egunean ere bai komentatu genuen pixka bat. Pentsatu behar dugu Nabarreria zela hiria. Baina Apezpikuaren agindupean zegoen. Orduan, Iruñeko erregea eta gero Nafarroako erregea zena, bi buru hiri batean gaizki. Orduan, nolabait bere poterea nabarmentzeko pixka bat, erabaki zuen San Zernimburgoa eraikitzea eta ekarri zuen etorkinak, ekarri zituen Frantzia aldetik. Nafarroako erregea zen, baina Frantziako erregea ere bai. Orduan, eta horiek hasi ziren hartzen, nagusitasuna, ez? Eta orduan, Apezpikua moskatu zen, eta pentsatu zen, beste burgo bat egingo dut, hegoaldean, haiek ez zabaltzeko, ez? Eta horregatik sortu zen San Nikolas burgoa. Eta Frankoak baldin baziren, San Zernimburgokoak, San Nikolas poblazioko biztanleak nahaztu ziren, bazen Nafarrak ere bai, inguruko herritako biztanleak edo jendea etorri zen bizitzera, ez? Eta San Nikolas burgoan gaude. Orduan, San Miguel karrikati aurreratzen baldin bagara, aurkitzen dugu San Nikolas eliza. Esan zen eliza bezala, gotortua dago, oso gotortua gainera, sendoki gotortua, gaur egun ez du ematen du, nahiko sendoa dela, baina ez du ematen bere momentuan zen nolakoa zen, ez? Eta zen oso, gaztelu bezalako bat, zen 4 dorre
oso sendoak, lau izkinetan. Gaur egun geratzen da bat eta zaharberrituta, osea, erabat eraldatuta, ez da originala. Agertzen dira almenak eta historia, baina ez. Baziren askoz ere potenteagoak eta askoz ere altuagoak. Orduan, eta zergatik, zer gertatu da horrekin, ez? Osea, oso polita zen, oso eliz polita eta ikusgarria. Pues, konkista garaian, behin Iruña konkistatuta, konturatu ziren Fernando Erregea eta Albako Dukea eta horiek guztiak konturatu ziren, Gazteluko plazan bazegoen Luis Elutin erregearen gaztelua, oraindik aztarnaren bat geratzen da eta han hori nahiko ondatuta zegoen eta Fernando Erregeak erabaki zuen eraikitzea beste bat, Castillo de San Fernando deitzen zitzaion, orain diputazioa dagoen tokian, bertan. Eta egin zuen. Baina San Nikolas Elizako dorreak altuagoak ziren. Orduan, hortik erasoa egin liteke, goitik bera gainera, tiroak goitik bera egiteko eta defensa behitik gora. Orduan, hori militarren hizkeran deitzen da padrastro. Eta hori zer esan nahi du? Padrastro? Badagoela toki bat erasotzeko erresa. Gaztelu bat edo fortifikazio bat. Eta orduan, baziren padrastroak. Adibidez, pixka bat komentatzeko. Artilleria garatzen hasi zenean, eta hola, tiroak gero eta luzeagoak zirenean. Eta orduan, aurreko egunean komentatu genuen, eskabatik tiroak egin zite. Orduan, eskaba zen padrastro bat, Iruñeko padrastro bat. Orduan, hori militarren pentsamoldean hori kendu behar dira. Eta orduan, zer egin zuen erregeak, Fernando Erregeak, Albako Dukeari, hori fuera. Eta bota zituzten hiruak, osea, lauak, desegin. Osea, desegin, rebajatu asko, eta gaur egun ez dago ez aztarnarik ere. Orduan, horregatik, moztu ziren. Orduan, zergatik gotortua, Eliza, Santzernin gertatzen zen bezala, ez? Jendea babesteko. Eta halako liskar batean, gatazka handi batean gertatu zen behin, Santzernin eta San Nikolas artean. Eta orduan, Santzerningokoek eraso egin zieten bestei eta auzoan sartu. Burgoan sartu, Burgoa konkistatu zuten. Orduan jende guztia sartu zen, biztanle guztiak sartu ziren Elizaren barruan, edo gehienak, beste batzuk eskapo, gehienak. Orduan, erasotzeko oso zaila zen, hori, doan zer egin zuten, sua eman. Eta eman zioten sua, jende guztiarekin barruan, eta orduan guztiak akatu. Eta Eliza osoa erreztuten? Eliza osoa errezuten. Eta oraindik, arriskoa da, ez? Eta oraindik, Elizaren barruan ikusten dira aztarnak, beltzadurak eta hormetan agertzen dira oraindik aztarnak, hartako aztarnak. Osea, no se andaban con chiquitas. Bai. Bueno, Elizaren aurrean badago plaza, San Nikolas plaza. Eta hortik ateratzen da San Nikolas karrika. Bueno, San Nikolas karrika zen Burgoko kale nagusia. San Nikolas Burgoko, poblazioko karrika nagusia. Osea, guztiek bazeukaten bere karrika nagusia, ez? Guztiek bazeukaten bere karrika nagusia. Eta orduan, plaza erabiltzen zen, garai batean, herri askotan gertatu zen bezala, batez ere mendialdean, hilerri, han lurperatzen ziren, biztanleak, hildako biztanleak ez. Gero eta jende gehiago hasi zen etortzen eta gero eta hildako gehiago, orduan hasi ziren ere bai lurperatzen Elizaren barruan. Eta orain ikuste daiteke oraindik Elizaren soluan badaudela hilobiak, zenbakitutak, bakoitza bere zenbakiarekin mantentzen dira. Eta plazakoak ere mantentzen dira? Zin? Plazakoak ere mantentzen dira? Plata?
plazan, San Nikolas plazan ere. Bai. Azkenean gaizki, ez? Osea, pues, 17. 19. mendean, erabaki zen, hori higienikoki oso kaskarra zela. Eta orduan, eraiki zuten Beritxitos inguruko alderdiko hilerria, gaur eguneko hilerria, eta hori guztia kendu, ez? Santzernin gertatzen zen, Santzerrinen berdin, Orduan, deus estatut ziren, ez? Hor ere bai, badaude, bere bitxikeria, bere anekdotaren bat, aipatzeko bat, claro, orain hasi ziren, momentu hartan, ez? Hasi ziren hildakoak garraiatzen hilerriraino, ez? Eta badago distantzia bat. Eta 19. mendean, karlistada batean, aurreko egunean komentatu genuen eskabatik tiroak egiten zuen, orduan Iruña setiatu zuten, ez? Karlistek setiatu zuten. Eta orduan, hemendik hildakoak eraman behar ziren, eta halako batean, nola ematen ziren, gurdi batean. Eta halako batean, gurdia eta mandoa atera zen, hiritik, hildako batekin, kutsa eta dena, ez? Eta bidean, hilerriko bidean ja kanpoan, orain San Jorge inguruan, Beritxitos, Ibai ondoko bide horretatik, ez? Han zebilera, karlista batzuk agertu ziren, eta mandoa eta gurdia apurtu zuten. Eta han utzi zuten hildakoa, eta kutsa eta dena, eta eman behar zuten gora, ez? Eta komentatzen da, dokumentatuta dago, mandoa agertu zen Tafallan. Osea, eraman zuten apurtuta Tafallan. Eta orduan, pesatu zen, hori ezinezkoa da, gerran gaude eta ezin da hori. Eta orduan hasi ziren jendea lurperatzen, biztanlean lurperatzen, Arantzadin. Osea, Arantzadin izan zen behin-behineko hilerri bat. Azkenean, nagusien artean akordatu zuten, akordio bat lortu zuten, hori errespetatzeko eta jarraitu zuten berriz eramaten, ez? Baina momentun batean, eten egin zen lurperaketa toki horretan. Total, San Nikolas elizan geunden, ez? San Nikolas plazan. Hortik, Indatxikiaren aldera baldin bagoaz, handago beste plaza txiki bat, Elizgibelean, nahiko txoko polita, bildua eta atsegina. Eta handik goiti, begiratzen baldin baduguan ikusten dugu, Elizaren alde horretan, ikusten da dorre txiki bat. Berriz, zarberrituta dago, erraikita dago, baina dirudienez hori da, aztarna zaharrena, jatorrizko elizakoa, ez? Zaten da. Orduan, hortik ja Indatxikia, karrika ikusten dugu, eta bertan, komentatu behar dugu, elizaren beste aldean, Sarasate pasalekura ateratzeko, antzegoela portale nagusia, San Nikolas portalea, portale zaharra. Gero, batasunaren ondoren, baina konkistaren ondoren, batez ere, konkistaren ondoren, artilleriaren garapena zela eta teknika eta taktika militarrak garatuagoak zirelako, eta hola, ikusituten babes hori, arresi hori, justo horretan zegoen, ez? Arresi hori ez zela nahikoa, ez zela oso sendoa eraso baten aurrean, ez? Eraso moderno, garai hartako eraso moderno baten aurrean. Eta arabaki zuten arresi berri bat egitea. Eta handik, gutxi gora bera, 160 metrotara arresi berria, ez? Hain zuzen, Carlos Hirugarrena zine aretoak ziren tokian, han zegoen arresi berria. Arresi berria, esan behar dugu, dela 16. mendetik aurrera.
17 eta 19. urteetan, harresi sendoa, oso garestia, oso poliki egin zen, urteak eta urteak eman ziren, ez? Eta toki horretan, San Ignacio Eliza dagoen inguru horretan, zegoen portale berria, baina San Nikolas portale berria. Eta portale hori desmontatu egin zen, azkenean, harresi horiek guziak 20. mendean desegin ziren guziak, eta portala desmontatu, baina nahiko portale ederra zen. Orduan, dozena bat urte pasa ondoren, pentsatu zuten, udaleko batek pentsatu zen, oso ongi pentsatuta, oso portale ederra da, ona izango zen paratzea nonbait ez. Eta paratu zuten, baina takoneran. Takoneran, hiru erreken hoteletik takoneraraino dagoen portale hori da San Nikolas portale berria, zaharra desegin zen, ez? Orduan, Indatxikia, bueltatzen gara, ez? Indatxikia karrika hartzen baldin badugu hori zen ronda bidea. Hau da, harresiaren atzeko pasabidea soldaduak ibili izateko leku batetik bestera eta begiraleak, bigiak eta hola kokatzeko, ez? Horregatik da, Inda txikia, oso txikia, ez? Kale estua eta txikia. Hortik, jarraitzen baldin badugu, ateratzen gara komedia eskarrikara. Eta horren, komedia eskarrika, eta komediaz. Zergatik, han antzoki bat zegoelako, lehengo antzokia zegoelako, eta oraindik badago etxea, eta etxea da, ateratzean, Indatxikiatik ateratzean, azkeneko etxea ezkerrekoa. Osea, ika dagoen orain eraikin hori zen. Eta ondoan badago kafetegi bat, edo taberna bat, el patio de las comedias, deitzen dena, hain zuzen. Bertan zegoelako el patio de las comedias. Horregatik deitzen zen komediaz, ez? Bueno, deitzen da. Eta horregatik, bai. Eta eraikin horren bizia da ere bai, nahiko gora beratzua eta oso bitxia ere bai. Zer, klar, han egiten ziren komediaz, osea, antzerkia, ez? Eta hemen, Iruñan, betidanik izan da oso afizio handia antzerkian. Betidanik, ibili ziren antzerkiak egiten San Lorenzo inguruan, osea, toki batzuetan, toki desberdinetan, eta etxe hori egin arte, ez? Eta ezen, osea, orain pentsa dezakegu Gaiarrean txokia, aretoa, ez. Bazen patio bat, etxe bizitzen, patioa. Beraz, etxe bizitza zinguratua zegoen, korridore batzuekin, Madrilen gertatzen zen bezala, ez? Eta horren, korridore horietatik ikusi zen zera antzerkia, ez? Orduan, eszenatokia zegoen barrenean. Komedia eskarrikatik beste aldera, etxe barruan, ez? Hor zegoen eszenatokia. Patioan, ez zegoen eserlekurik, zen patio bat. Orduan, ez zen eserlekurik. Hor ikusleak jartzen ziren zutik. Ikusten zuten funtzioa, ikusten zuten zutik. Baina gizonezkoak bakarrik. Han sartzen ziren bakarriz gizonezkoak. Aurreko palkoan, patio eszenatokitik eta patioan barna beste aldean, han ziren palko nagusiak. Han kokatzen ziren alkatea, erregeordea, elizaburuak eta militarrak eta hori guztia, ez? Eta aldeetan eta batez ere goian jartzen ziren emakumezkoak. Aldeetan nobleak, baina goian emakumezkoak. Eta zergatik gizonezkoak behian, emakumezkoak goian, ez? Norbaite komentatzen zidan, hau komentatzean lagun bate komentatzen zidan, hori beti bezala, emakumea beti toki txarrenean, eta egia zen, toki txarrenean. Horren, eta zergatik desberdintasun hori, banaketa hori, ez? Gainera, sartzeko, gizonezkoak sartzen ziren ate batetik, komedia eskarrikatik, ate nagusitik.
nolabait esateko. Baina emakumezkoak inda txikiatik. Osa, bat zegoen beste sarbide bat, txikiagoa, emakumezkoak sartzeko. Eta goian okerrago ikusten zen. Bai, klaro, logikoki, urrunago eta aldetik ere bai, albotik. Orduan, bai, gure garaian, Gaillarra Antzokian, deitzen zen el gallinero, eta zen merkeena, ez? Orduan, eta zergatik hori? Pues liskarrak zirelako gatazkatik eta historiak, bai, gizonezkoen eta emakumezkoen artean, baziren, bakizu, jendea pasatzen zen, normalean, antzerkia joatea zen festa bat, nolabait esateko, ospakizun bat, eta orduan jendea pixka bat, edo mozkortzen edo nolabait hausartzen ziren, ez? Eta orduan, baziren, maiz, gertatzen ziren gatazkak eta historiak, eta horregatik, hori mantentzeko, ordena mantentzeko, jartzen ziren bi udaltzain gainera, bai, zaintzeko. Osea, gizonezkoak sartu, eta behin sartuta, orduan, emakumezkoak sartzen ziren. Gero nobleak ez, nobleak, gizonezkoak eta emakumezkoak denak batera sartzen ziren, eta denak nahastuta. Horiek, ja, formalagoak omen ziren, ez? Eta zenbat iraun zuen Antzoki horrek? Nahikotxo, ze baziren, osea, ez zen bakarrik obra bat. Izaten ziren ere bai jokuak eta jolastak eta historiak, osea, nahiko gaur egun bezalakoa ez zen izaten, ez? Baziren, holako, osea, aktoresak, baina baita ere juglarrak eta holako oso anitza izaten zen eta luzea. Eta orduan, hemen beti gertatu, hemen Iruñan, oso itxura errotua izan da, holako divertimentuetan lorturiko dirua ongintzan ematea, ez? Eta hemen ematen zen a los niños de la doctrina, deitzen zena, osea, mezurtzak eta hola. Eta mezurtzak biltzen ziren ondoko etxe batean, bertan ere bai, Eta, hori, dirua eta horien alde joaten zen. Gero ere, miserikordia etxea egizutenean, eta hola, ja, 18. mendean, haien aldera ere joan ziren, eta azkenean miserikordia etxeak irentzi egin zuen, ez? Umezurtzak, ara pasatu ziren, eta ordan ja, bakarra. Eta mantentzen da ohitura hori, ze orain, Zezen plaza, nagusia da, nagusia, jabea, nolabait esateko, da miserikordia etxea. Ordan hango dirua eta antolamentua eta dena, miserikordia etxeak ere ematen du. Ordan hori oso errotuta izan da hemen Iruñan, eta baita Gasteizen ere. Gasteizen, Zezen plaza, oraindik jarraitzen da bertako miserikordia etxearen zera menpean edo agindupean. Claro, antzerki mundua historian barna izan da nahiko moralaren aldetikan nahiko laxoa, ez? Nahiko lasaia eta jende nagusiak ez zuen ongi ikusten, Elizak ez zuen ongi ikusten. Orduan, momentun batean egin zen araudi zehatz bat, estatu mailan, hori guztia, nolabait normaltzeko pixka bat, ez? Baina hemen Iruñan, bazegoen ere bai araudi propio bat. Bestea, baino gogorragoa. Eta zer esaten zuen araudiak? Punto batzuk adibidez bat, esaten zuen, aktoresek, ez aktoreak, aktoresek, ezin zutela eman funtzio pribatua eze partikularretan. Batzutan gertatzen zen, igual nobleen artean edo dirudunen artean, gertatzen zen, hau ikusi nahiko nuke nik, nire etxean, nire jendearekin, nire lagunekin, eta hola, eta funtzio pribatu bat ordainduta, ez? Kontuz, aktoresak ez. Nobleen etxeetan bai. Eta harremanak ezin ziren izan aktoresekin. Osea, jendea aktoresekin ez. Betidanik izan da,
pelikuletan ikusi dugu, ez? Osea, bazegoen bat, lore sorta batekin, kamerinora eta bonboikutza edo harri bitxi bat edo lako, ez? Pues berdin. Orduan, debekatu zuten. Baina, nobleek bai, ez dakit zein, orain buruz ez dugu goratzen, ez dakit zein momentuetan bakarrik. Osea, ez beti. Baina, osea, uste zen, edo onartzen zen nolabait esateko, nobleak dira nobleak eta horren gainean zeudela, ez? Ez zen egia. Ez zen egia, izan ere, erregea bera, nik uste dut Felipe Laugarrena, edo Felipe Bosgarrena, osea, Espainiako erregea, bazuen amorantea, ezaguna, La Calderona eta zen aktoresa. Eta bere aizpa ere bai, beste nobleen amorantea zen. Osea, onartuta zegoen zenbat mailetik goiti, beti ez. Eta araudi horrekin noiz amaitu zen? Noiz amaitu zen? Nik uste dut, 19. mendean bukaeran ja, osea, behin zera antzoki nagusia eraiki zuenean, orain Gaiarra antzokia zena, dena. Momentu horretan ja hori guztia ja kendu zen, kenduta zegoen. Baina garai hartan ez. Eta baita ere, gertatzen zen, konpainia baldin batzen nahiko importantea, eta baziren, konpainia importanteak, aktoresak joaten ziren antzokira, joaten ziren enpalankin. Enpalankina zen, olako kabina txiki bat, gurdi bat bezalakoa, baina ez era olako abe, bi abe aldeetan, eramateko ez era morroi batek aurretik eta beste morroi batek atzetik, ez, bien artean eramaten zuten emakumea barruan, ez. Bueno, pues hori debekatu zuten, palankinak debekatu zituzten. Zergatik bidean erasoak egiten zituzelako, osea, batzutan edo funtzioa txarra zelako edo auskalo zerre zeudelako edo jakiten zutelako bertan aktoresa bat zegoelako, bueno, pues erasoak eta hola. Oan debekatu zituzten ere bai. Osea, pentsatzen nolako giroa zen antzerkiaren inguruan, ze giroa zegoen, egiten ari gara, 17, 18, 19. mendean gutxi gora bera. Oso toki bitxia. Eta hortik, karrika hori da komediaz, karrika. Claro, jarraitzen baldin bagara, bueno, gora, hegoaldera, jarraitzen baldin badugu, ja, han arresia zegoen, ez? Bazegoen portale txiki bat, han ere bai, bazegoen dorre bat ere bai, orain Gazteluko plaza aldean, baina beste aldera joaten baldin bagara, aurkitzen dugu Pozo Blanco kalea. Eta Pozo Blanco kalearen muturrean, zapateriarekin batera egiten duen tokian, hartzen da beste butzu bat, el Pozo Blanco, hain zuzen. Eta gau, Pozo Blanco, zergatik gatza zegoelako. Eta hain zuzen, karrika hori guzia izan zen, eta inguruko, nik uste dut, zapateria karrikako ere bai zonalde bat, bazen salineriaz deitzen zen. Tan, komerzianteak eta, biltzen zen gatza eta komerzianteak, bazen gremio bat de los salineros, eta etxe horiek osatzen zuten ez bakarrik zera karrika bat, calle Salineriaz, eta auzo oso bat, el barrio de las Salinerías zen bere momentuan. Gero ja zapateria eta hori guzia. Eta hortik ja zapateria, San Anton, hori guzia ikusiko genuke. Hortik, aterako ginateke ja Udaltzeko plazara. Inoren eremua zena, ez? Inoren eremua zena. Eta horregatik bertan udaletxea eraiki zen. Carlos Hirugarrenak dokumentuan, Batasunaren privilegioaren dokumentuan, hartzen da argi eta garbi bertan eraiki behar zutela udaletxea. Hortik, bueno, aurreko plaza, lehenago erabiltzen zen, inoren eremua zenez, erabiltzen zen salmentak egiteko, jakiak eta gauza horiek
saltzeko, eta garai hartan zen frutaren plaza, la plaza de la fruta. Zergatik, Beiko plazan, Santiagoko plazan, beste jakiak zera salerosten zirelako, ez? Haragiak eta gainerako guziak, ez? Gero azoka eraiki zutenean, dena batera joan zen ara, ez? Eta desagertu zen, eta orain da, udaletxeko plaza. Eta udaletxe plaza horretan, Udaletxe plaza, bai. hiru burgoetako jende elkartzen zen. Bai, salerosketak egiteko, eta Iruñerriko jendea etortzen zen saltzeko. Eta saltzeko sartu behar ziren zera Errotxapeako portaletik. Antzegoen portalezaina, zerga kobratzeko. Orduan, nahiko, Iruña osoan behin bateratua, eta behin konkistatuta eta hori guzia, ziren 7 portale, eta Errotxapeakoa zen bat, ez? Baina, azokatik gertuena zenez, orduan zera portalezaina, zera postua nahiko goxoa zen, jendea nahi zuen. Zergatik, beti geratzen zelako, zer ekatzen duzu, 12 dozena, 20 dozena arraultze. Utzi hemen bat, eta apuntatuko dizut, 15, dena delakoa, ez? Eta, hain zuzen, arraultzekin badago pasadizo bat, zegoen jota bat, orain buruan, osorik ez dudana, baina, bazen, ya está el portal de la Rochapea, están aquí los portaleros, que vienen a cobrar la cuenta y a tocarnos bien los Horregatik, portalezaina zen nahiko goxoa. San Nikolas, Burgo aldeko portalean, zegoen ere bai beste portale bat, beste portale bat eta portalezaina, zerga kobratzeko. Eta han ere bai postu hori zen nahiko goxoa, bertatik sartzen zelako ardoa. Eta bakarrik, ardoa sartzeko bakarrik hortik. Ez dakit zergatik, baina holako banaketa izan zen. Bi portale horiek ziren nahiko goxoak. Eta gero ja ezagutzen dugun Iruña sortu zen, ez? Bai. Batasunaren privilegio hori. Baina portala mantendu, Portala mantendu. Eta nola izan zen batasun hori? Bueno, esaten da, haien arte, izan zen inposatua. Lehendabiziko inposatua. Bai, noblen aldetikan adostatua ere bai, baina herrikideak, en fin, zen, baina, azkenean logikoa zen eta aurrera joan zen. Hain zuzen liskarra horiek kentzeko. Hombre, ezen erreza izan, oso ongi neurtu behar izan zen, erregimendua, orain udala dena, ez? Erregimendua osatzekotan. Eta, klaro, batzuk esaten da, nire burgoa da nagusia, orduan hemen zinegotzi gehiago, regidore gehiago, ez? Eta zergatik, en total, adostatu zuten, ez? Eta zinegotzi kopurua, regidore kopurua, ez ziren berdinak, ez ziren parekoak. Nik uste dut, nagusia zela San Nikolas, edo San Zernin, Nabarreria beti pixkat baztertua. Beti baztertua. Bai. Baztertua, baina, azkenean adostatu zen eta aurrera jarraitu zuen kontua, ez? Bazegoen eskila bat, adibidez, udalean, bazegoen eskila bat, zera bilerara deitzeko, ez aurreko mendeetan baizik eta 19. 20. mendean, ere bai, biltzeko aretoa, udaletxeko biltzeko aretoa nahiko hotza zen, nahiko hotza. Eta orduan, behin baino gehiagotan biltzen ziren zinegotziak eta alkatea eta dena, ondoko farmazian. Badago farmazia bat, tan badago nik botikaria ezagutu nuen, nire oso laguna izan zen nirea, eta bera kontatzen zuen garai batean,
plenoak eta udal bilkurak egiten ziren batzutan hemen, bilduago zelako, ez? Eta, bueno, udaletxe aldetikan esan, 1952an, osea, ja, berriztatu, zaharberritu zen, aitzinaldea mantendu zen, aitzinaldea berdina, baina atzeko guzia berria da, ez? Eta lehen bazegoen ate bat, Santo Domingo karrikan, bazegoen ate bat, ate hori kendu zen, eta ataria, bueno, nahiko apainduta, zegoena, elegantea, etxe partikular batean dago, gaur egun, dirudinez. Eta orain badago pixka bat, bueltatzeko eta jartzeko bere tokian, eta zakiz ere, badago olako zera joera bat, ez? Baina momentuz, desagertu zen, eta etxe baten, partikular batean dago. Gero, hortik, zer gehiago aipatu, udaletxea egin zela, eta gero, aterako bagina, ja berriz, Gazteluko plazaraino, pues, hain bukatzeko ja, igual komentatuko genuke, plaza itxita zegoela, hegoalde aldera itxita zegoela, bertan zegoelako antzoki nagusia, teatro principal esaten zena, ez? Justo, Karlos Hirugarrenaren etorbidearen muturrean. Hori guztia itxita zegoen. Bere eskuinaldera diputazioa zegoen, gaur egun dagoen bezala, baina ez eraikin berdina, zaharberrituta dago, eta beste aldera Kredito Navarro, bankuetxea, orain Santander dena, eta argazkilari bat zegoen, nahiko toki nagusia zen. Eta horren atzean, arresiak, erreginaren baluartea zegoen han bertan, eta zezen plaza zaharra, bazegoen ere bai bolborategi bat, baina arresiaren barruan babestuta izateko. Eta pentsa ezagun bertan ze arrisku zegoen, kasi, hirian bertan, hiri barruan, bazegoela bolborategi bat. Gero bazegoen beste bolborategi bat, San Nikolas portalien gainean, ordan nahiko arriskutsua zen hori, kendu ziren guztiak, arresiak bota, desegin ziren, oraindik aztarnak badaude Carlos Hirugarren etorbideko aparkalekuan, han badaude ikusten dira oraindik aztarnak, oraindik aztarnak agertu ziren Carlos Hirugarren zinearetoak bota zituztenean, aparkalekuan, beko aparkalekuan agertu ziren ere bai. Ordan, han mantentzen dira oraindik arresi aztarnak eta hori. Eta antzoki nagusian, zabalgune egiteko, antzoki nagusia erdialdean zegoen. Horren atzean, zezen plaza, zaharra. Ordan, bi oztopo potenteak ziren. Azkenean, arresiak bota zirenean, arresia botatzeko hori ere oso prozesu luzea izan zen. Izan ziren berrogei urte ez, gehiago. Iaia mende bat egon zen tramitean, kudeaketak eta historiak baimenak, ze militarrek bazuten lege bat Espainia osoan, Lei de las zonas polémicas esaten zen. Eta zona polemikoa hori zer zen, arresietatik kanpora, baina baita ere barrura, bazen zonalde bat, kanpora 3 kilometrota da. Eraikinik ez egiteko, arbolarik ez landatzeko ez baziren txikiak, eta hori, eta barrutik ere bai. Orduan, hori gainditu arte, prozesua izan zen oso luzea, ez? Baina behin, lortu zen baimena, 1915an,
ja lortu zen baimena eta hasi zen botatzen. Zezen plaza zaharra bota zen azkenean, egin zen berria, baina antzerkia ez, antzerkia. Behin zabalgunea eraikitzen hasita, osea, etorbidea, Karlos Hirugarren etorbidea, Merinalde plazaraino ja egina zegoenean, oraindikan zera itxita zegoen. Pasabidea itxita zegoen. Bakarrik, 1931an, osea, egon zen, 9 urte bidea moztuta, erabat moztuta. Eta orain ja aldatu zuten gaur egun dagoen tokira. Hor ere bai, aurrealdea da berdin-berdina, baina aldatu zuten goialdea. Bazegoen, zera antzoki zaharrean, jatorrizko antzokian, bazegoen erloju bat. Eta erloju hori ja desagertu zen. Eta saiatu zen ordezkatzen egiten dorre bat, erloju batekin, gu zaharrok ezagutu dugu dorre hori, aurrezki kutxaren dorrea, karrilon berezi batekin, eta hola oso, eta orduan, klar, jendea gure garaian ez zegoen erlojua bai, baina, ez guztiek, eta oso ongi zetorkigun, zera erloju hori. Azkenean, kendu zuten hori, paratu dute beste bat, baina justo ez da ikusten. Gazteluko plazatik ez da ikusten. Baina, han zegoen, ez? Eta orain ja, kendu zuten antzokia, jarri zuten bere tokian, ondoko etxeak, biak, bai diputazioa, bai bestea, zaharberritu zuten, eraldatu zuten erabat, urbanizatu ziren oso ongi, eta ja gero diputazio berria egin zuten. Eta ja igual bukatzeko, etxe berezi bat, komentatzeko aldetikan da, Balestena etxea, diputazioaren ondoan dagoena, Balestena etxea, deitzen da, Balestena etxea, Balestena familia bizitzelako eta bizi delako, ez? Eta bertako jabea delako. Baina jatorriz ezen Balestena etxea, osea, haiek ez dira jatorrizko biztanleak, bertakoak. Baizik eta etxe hori eraiki zuen Nazario Karrikiri. Nazario Karrikiri bazen ganadu zaile bat, ganadero bat, ez? Zezenketarako zezenak zituena, los Karrikiris, oso famatuak, hemen Nafarroan, eta hemendik kanpo, ez? Eta harek eraiki zuen, eta bizi, etxe horretan, ez? Kontua da, Nazario hura zela oso tipo ipurterrea, eta salsa askotan sartuta zegoela. Eta baita ere izan zen, zera parlamentaria Madrilen. Odan, klaro, bizi zen gehiagotan Madrilen hemen baino, eta azkenean saldu zuen, ez? Eta hauek, Balestena tarrek hartu zutela etxe hori. Eta hori da gutxi gora bera guztia. Eta guztan da guztia, bisita gidatua Iruña osotik, Bueno, Iruña zaharra. Iruña zaharra. Gero usuak ere bai interesantea dira, Eta hori plazer bat izan da hau entzutea, historia hau entzutea, jendea jakiteko aldezarreko historia, ez? Historia eta bitxikeriak eta... Eta bitxikeria eta pasadizo anekdotak. Historia zumea, ez? Jendeak agian ezagutzen ez dituena, ez? Batzutan ez, beste batzutan bai. Joera, nahiko bitxia da gaur egun, osea, ni bezalako jende batzu, ni zalea naiz, historia zalea, besterik gabe, ez? Baina ni bezalako jende asko dago, lagun batzuk, eta elkar ezagutzen dugu, eta elkar trukatzen ditugu informazioak, eta hola, ni baino askoz ere gehiago dakitenak ere bai, haien artean, eta sortu da holako kultura, nik uste dut, zera Iruñeko historia berreskuratzeko kultura, ez? Zergatik, edo nondik, zergatik orain, egin dira saltza batzuk, hirigintzan, urbanismoan, egin dira saltza batzuk. Eta orduan, nik uste dut, rebote moduan gu, fizika zera irakasleok esaten dugun bezala, azion-reakzion, ez? Defekto azion-reakzion, orain sortu da interes hau, ez? Eta oso jende jantzia dago hor sartuta, historialari
oso onak baditugu orain, oso historialari onak, eta hoien inguruan mugitzen gara, beste batzuk hemen morroitzoak edo. Pixkat aldarrikapen moduan, ez? Aldarrikapen moduan, eta batez ere mantentzeko duguna, mantentzeko eta alden moduan berreskuratzeko eta indartzeko, eta batez ere balioa jartzeko. Eta gure hurrengoei, gure ondorengoei, nolabait emateko, ez? Transmititzeko. Aste honetan izan dugu Batasunaren pribilegioaren urteurrena, eta hurrengo 2 aste barru izanen dugu San Fermin txiki, ez? San Fermin txiki. Eta hemen egonen zara, horren inguruan kontatzeko pixkat historia ere, ez? Hoi da. Badu bere historia. Badu, ez? Nik ez dut ezagutzen, beraz gogoekin hemen geratuko naiz, 2 aste barru honen inguruan hitz egiteko, eta mila esker, berriro ere hemen egoteagatik. Zuei, aukera honengatik. Eta hurrengo 2 aste barru hemen egonen zara berriro ere, ez? Osongi, primera. Mila esker, Javier. Mila esker zuei, agur. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.